Garai baikoko gerentea deitu zidan, eta bueno, bera izan zen santziana ez zidatela kontratu berri bat eskaini behar. Promozioko bibitako txapela jantzi eta 9 egunera jaso zuen berria Makirriaingo atzelari gazteak. Profesionaletan 2 urte bikaine burutu eta gero. Egia esan ez nuen sinesten. Gaur egun ere ez dut ulertzen nola hartu den erabaki hori, ezta? Nik uste gezurra esan didatela, ezta? Situazio ekonomikoa aitzaki bezala jarri didate eta gero enteratzen zara beste pilotari debutatu behar dutela. Egia da, ni sentsazioa dauka gezurra esan didatela. Nafar gaztearentzat bera kaleratzearekin enpresak abisu emana izan die kontratua amaitzen duten beste taldekidei. Zoritxarrez niri orain renovatzea tokatzen zitzaidala eta kasualidadez ni zen ezela kabeza de turko hori. Aspen, enpresak eta pilotariek baldintza berriak adostu zituzten kantxetara itzule aurretik, Baikon ordea ez da horrelakorik gertatu. Baikon igual bakoitzak bere burua salbatzen duela besteena baino. Tristea da, ze batzutan ahazten dira hie baita ere bigarren mailako pilotariak izan direla. Gauzak ez badira aldatzen, pilota benetan arrisku handian dago pilota profesionala o pilota mundua galtzeko, nik uste.